Bizi, eta alegre bizik, jenteek aprobetxa dexela momentu honak eta ondo pasan. Ez da necesidadie diru asko ikutie bertxuen, ez, diru gutxikin be, bizi zilek ondo. Dantza konektatzeko modua da, nirekin konektatzeko modu bat, nire gorputzakin, mugimendua bidez, musika sentitzu, nirekin konektatzeko eta disfrutatzeko, lasaitzeko. Borroka ezazu zure mundua lortzeko. Ni botezai, pipin jotzen, pozik egoten, gero amarekin eta atarekin pintxokan, Ni dibujatzera etortzen naiz, edo marrastera, oso gustora pasatzen dut, bizi guztian pentsatu dut hau itxia. Hau naiz ni. Eta hau da gure mundua. La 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 la